Guapoa da kartulina, Logoa guapoa da. Txanpon baten truke, zer aldatuko zenuke ekonomian? Espekulazioa eta espekulazioak ekarri dituen ondorio txar guzti horiek. Dirurik gabeko gizarterik posible da? Ni de koña, esan betianik egon izan dira trukeak, eta diru bat baldin bada beste gizarte batzuetan edo beste gari batzuetan jendea janariakin edo bestako gauzekin truke egiten zuen, baina trukea gure ekonomiaren jatorria da. Euskal Herrian rock and rollak ez duela dirurik emanen, ekonomiak bai, edo inoiz baina olagaiagoak izan malgara, alaia izatea debalde dago, eta Ertzaiaren kanta ez, baina Goseren kanta bai, Sarmendiaren letrarekin, ezurre gorririk alegrantzia baino ez da gauza obrik, beraz, alaia izatea debalde denez, tira. Zertarako aurreztu? Eskazia garaietan nondik tiratu izateko, eta tira, hori baino ez. Zertan zorpetuko zinateke? Parranda hon batean zorpetuko nintzateke. Eta banku bat lapurtuko bazenu, tira, kartzalan bugatuko nuke, beraz, nintzateka usartuko. Txintxin diruaren hotza, zerk ematen dizu poza? Tipu sencilloanaz, beraz, edor zerk ematen dit poza, ez dakit, lagunekin parranda hon bat botatzea, edo batez ere mendira joateak eta menditik ibiltzeak ematen dit poza, horrekin nahikoa. Eta gainera hori ere, debalde da. Ez dira errezak,